locura, hormonak dira, Bueno, demagun, holan suposatu, menopausia dela, bueno, sasoi zoragarri bat, hau da, emakumezko batek 15 urte betetzen dituenen festa bat, ezta? Bueno, pues klimaterio iristen denean beste parranda bat, superpartiak. Orduen, unibertsitatean, danak egongo ziren, baitane, zure ama noiz eukizauen hori, zure izteko, zure amona, eta desiatzen ja unibertsitariak. Bueno, ja menopausia izango zen training topic, Izango zen, bueno, Instagramer guztiak eta influencer guztiak, menopausiaz berbetan, osea, pasada bat. Izango zen, hashtag menopausia, hashtag klimaterio, hashtag moño, ja. Superposik, dana superondo. Ai, bueno, teukiko genuke coach bat, porque hain da guai, daukozu coach bat, eta esaten dizu, a ber, Kaitin, hile honetan, bai gala ez, etorri da, las etorri, ez etorri, bakasilla bat. Bueno, urrengo hilabetea dato coach, super guapoa beti, coachak beti da guapoak, ez? Bai, bueno, gurea da guapoa, punto. Ya está, orain erabaki dugu gure coacha guapoa dela. Eta orduen horrengo hilabetean, ze Kaitin hile honetan zorri da, bikasilla bego. Super ondo. Aka, 3. hilabetea, ze Kaitin oraingoan, kaka. Etorri da, pasatzera, berriro, astera. Osa, klimaterioa da, doneiako bide egin aldozu 1500 bider, eta ez toza izan menopausika orain, porque, karo, urte bete egon behar duzu, eze barek. Rollo bat. Menopausia heltzean, jendeak rarrarra, batzuentzat ona da, besteentzat txarra. Guk ere badaukagu barruan bisagra, batzuk biagra dute, besteek onagra. Valeriana Eudermin, aibala, azala ere zaindu, behar alda ala. Naizta hornidun ozun Kaitin bere ala, txarrena da hilero etorten jatala. Kaitinen poltxo hori ez da ikusten garaiz, hormonak gainezkata jantzita bai etxaiz. Menopausia izateko enabilni garaiz, hau hartzen hasi ezkero akaso hasiko naiz.